amarmillo eterdi, kostatan, iru eta iru mil euro kostatan. Diru laguntzat, 6.000 eurora etzen eritxe. Izan ginen Eskozin egun lagun, izan ginen parlamenton, izan ginen Highlandsetako gobernon, Highlandsetako presidente honorifikokin izan ginen. Bueno, lan handi bat egin duela, eh? Eta guazotan esaten dut, bueno, eta hori nola, hori nola, ba, hori ingen duan talo saltzen, ingen duan rifa saltzen, ingen duan astero iru eta mar erritar Euskal Telizako programata publiko bezala jonez, diru elortzeko. Ingen duan ekitalde ginez, ingen duan batutze bere portxikoti diru jarri. Horrek ematen dio, herri ekimenai, bere izara, ez, letra hundikin herri ekimena horre jartzen dira. Han ez daukizan movimentuiko ez inuzten ikusi. Han dena politiko bitartez egin da. Hori gure ikuspuntutik erabat kontrasakorra da, ez da, tio, generalen gehienetan herri movimentu dara eta gero datorze politiko batzetik ez da. Hori ikusi genduen, erabat desilusionatu, o, bueno, pixate, harritu jentzea, ez? Eta Katalonan ikuspuntutik esaten zegoen. Hori da, hemen politikok bere lana egiten dutelako, eta herritarrek sentitzen dutelako politikon bitartez beraien nahiak bideratzeko modu dela. Hemen aldiz ez da hori gertatzen. Horregatik gizartek bere gizarte ekimenak sortu behar ditu politikok bideratu ahal izateko. Europan gertatuko da mugin deitzen diona, eta hori bai resaltatzen nahi goendula, gude ala deitzen dugu, tsunami politiko bat ingestatuko da. Urren urten, gu bezalako nazio batek praktikera emango do bere etorkizuna erakitzeko eskubidea. Gu, gizarte bezala, lo baldin bagare, olat hori, tsunami hori, pasatuko bat ezkaitu moituko. Gu herri bezala, kontzintziauta eta sensibilizauta baldin bagare, guk eskubide hori daukagula, eta hori gainak eskubide hori gauzatzeko pausok ematen hasi behar dugula. Olatu pasaukoa eta leku pozizio hobe batera moituko daitu.